eta neguan, ematen diote batei entrenatzera, futbolera jolastera, bestia patinatzea, meriendak ematen diot, danetikan pixkat, oseak... Aitona Amonen 170 beren bilobak zaintzen dituzte. Duela 15 urte, baino 2 aldiz gehiago. Batzuetan zaila denez eskerrona adieraztea, lana erraztea erabaki dugu. Aitite hau zuretzako da. Txorakeria asko egiten dituzolako. Herrira eramateagatik udan. Bai. Aitona eskerrik asko jostailuak konpuntzeagatik. Trompeta musuengatik. Belarri atzetik txamponak ateratzeagatik. Aitona, mila esker, nirekin futbolean ibiltzeagatik, naiz eta oso txarra zaren. Nirekin margotzen duzulako. Eskutuan goxokiak erosteagatik. Nire entzuteagatik. Munduko amonarik onena zarelako. Hau zurentzako da, Amona. Maite zaitut. 10 bat zuretzako.